Ongi etorri podcast saioaren atal barri batera. Gaurkoan, Durangaldean oso ezaguna dan, Akebaso jatetxeko arduraduna izango dugu gugaz. Izorne Luengo. Hola, Izorne. Egunon. Egunon. Zelan gabiz? Ondo? Ondo. Bai, primeran. Olakoetara zu ja gainero ituta? Bueno. Askok igual ezagutuko zaitue, Akebaso jatetxetik bai, eta gehienak Izorne Akebaso eukingo zaitu gordeta telefonoan, baina askok telebistatik bai igual, ezta? Bai, telebistak asko lagundu osko, Akebaso jatetxie, ber non dauen eta nora jun bazkaiten etorteko. Bai. Hor, juego de cartas, ezin dugu berez publizidad handirik egin, baina egingo dugu. Izornek parte hartu eban, juego de cartas saioan, Euskal Telebistako programan, eta horrek, oi hartzun handia emon eban, edo horrek zuen izena, hortxe egotera lagundu dutzuen, ezta? Baina, hor, esposizio handi bat izango zen duen, eta imaginatzot horrek be, arriskoak eukingo bazala, ezta? Zana dut, porque oso ondo geratu zinen, eta irabazi zen duen, ezta? Bai, irabazi genduen, izan zen astebete oso gogorra. Eta galtzen badozu edo, asko kritikatzen mazaitu, Claro, horrek gauza, onak ez ditu, Claro. azkenien jendeak, programa horietan jendea badabil ikusten telebista eta aztertu iten dau. Vale? Orduan asko, etorten genien bazkaitenak ebasora, esate hostie, Izorne, jakinda baseon zuk irabaziko zendula. Ez. Horra azpiloko asko eta estrategia asko begoten salako, ezta? Baina horregatik dinotzut, txarto usteko jatetxea eta zeu, txarto izteko arrisku haundia egoten daulako programetan. Eskan finean, reality batera zoaz, show batera zoaz. Bai. Nik aste batien, 4 kilo argaldu egin neban. Bai, Bai, urduritasuna, eta gero, pentsetan, gauza kondo inbar zendula, azkenien programa horrek jende asko arakartzen da, orduan nik esaten neban Izorne, gauza kondo inbidozuz, eta naturaltasunez jokatu inbidozu, ez erabiliz estrategiarik ez ezebez, eta lasai egon, bai, arrisku batien sartu iten zara, irabazi genduen. Irabazi zen duen, ondo parauta geratu zen zuen jatetxea, eta Durangaldean bakarrik ez, Bizkaian, Orokorrean eta Euskal Herrian, bada jatetxe erreferente bat, ezta? Zenbat eskontza, zenbat baskari, afari, emoten dozu esan urtebetean jakingo zeunk esaten? Oin momentuen, eskontzak bagabiz emoten 40 piku urtean. Vale? Egunien eskontza bakarra emoten dugu, ez dugu emoten aintzinean moduen bate guardizen da bestie gabien. Egunien bakarrik bakarra emoten dugu. Bai. Eta gero, baskarizek, bazkenien, esaten dan moduen, ez dakit, esto es un poco como las bofetadas, ez dakit zelan etorriko dien, askok bai gaur egun jokatu iten dabie, momentuen, reserva egiten. Baina normalien, aztien zehar, aste azkenetik ostiralera, dinot aste azkenetik, zehazteren da aste hartetan, sarratute dekogu jai moduen. Igual emoten dugu 30-40 karta. Gero, zapatuta domeketan, heldu iten gara 100 pertsonetara zerbitzua kotzako. Orduan, kalkuak iten baldin badozuz, asko. Eta zelan gestionatu leike hori jatetxe baten jakinbarik zenbat persona etorriko dira, askotan ez dakizulako, edo momentuan egiten da reserva, zelan gestionatzen da zu hori? Zelan gestionatzen da jatetxe baten hori? Zenbat lantaldeko persona, zenbat personako lantalde bat behar dozu? Imaginatu, de repente zu prestatuta zauz, 40 eta 100 datortzu segun baten, edo kontrara. Kriston lantalde daukazu, 100 persona etorriko dianan esperoan, eta gero 20 baino ez datortzuz. Hori, zu ardura una zara eta langileen ardura una bebazara jatetxean, hori zelan gestionatzen da? Hori gestiona azkenien organizatu. Zuk organizau inbar zara, eta jakin bidozu, nik adibidez inigo gaz iten dut berba, zuk aldaria gaz, eta esate hotza, eta bere inigo deko guz reserva honik. Baten bat gehitzen baldin badau, emon leike edo ezin da emon da. Azkenien organizau. Aztien zehar, jendiek badoie geika, eta ikusten dabie, Akebasora jutiez, momentu honetan, zailtasuna dekola, bale? Nik adibidez, azte bukara honetarako badekot dana kompletu. Orduan, horrek emote hosta, nik zelan organizau eta zelan jokatu azte bukararako ze pertsonalak kontratau, zelan egin gestinuek, eta gero, hori bai, telefonoz gehitu iten da bienien beti, galdetu iten dugu, karta edo geure web orrialdean agertzen dan menu baten bat, gure da bien daztau.
Vale? Eta gero momentuen batek esaten baldin bautzu, inzorne guri dote menuan boto, ni galetu iteot, sukaldariak esaten baldin bauzta esetz, berak ja badaki joku horretan sartu da, ze 48 ordu harinago, konfirma oin bidau. Vale, orduan, karo, gaur egunak ebasora juti ebaskaltzea, momentuen ezin dozu. Ja, askotan ezin du, bai horrek emoten dutzu aukera bat, ez, hobeto aurre ikusteko eta ondo hobeto antolatzeko. Hoize, bai. Bale, atzeko zaurrera hasi gara, elkarrizketa. Esan nahi dut, hasi gara, gaur egunaren inguruan berba egiten, baina pentsau daigun oindala urte batzuk, zelan hasi zinien, ze urtetan hasi zinien? 2005an hasi ginen. Zer gaitik? Hasi ginen 2000, guk Arboledako golf zelaian geunden lan egiten. Eta, bueno, Fernando Canales, kizu nire sozio edala. Eta, eskaini hotzien, kebasora jutie, baserrie eruten. Eta horrek, bueno, hasiera batien, pentsamendua zan, bakarrik, eventuek emoteko, bale? Taldea, undizek emoteko. Ganera, ez dakit badakizun, akebaso, ez da baserri bat, dire etxe bizitza bi baserri batien sartute. Orduan guk sartu ginenien, hor baseon horma, eta alde batien etxe bizitza bat, eta bestien. Orduan ingenduna da, horma hori, zabaldu apur baten, da etxe bizitza bizek batien mantendu. Eta gura postua izin zan, basiera batin, hori janarizek, afarizek, eta gero eskontza baten bat, edo jaunartzak, edo, bueno, dana dalakue. Gauza puntualak hasi gara, ezta? Hoize, hasiera batin gauza puntualakin. Eta gero piano, junginen, gauza berrizek eitzen, eta bertan gauz. Orduan, baserri bat hartu zenduen zuek, baserri zahar bat, eta baserri hori goitik bera eraberritu egin zenduen. Ez, guk sartu ginenien ja eraberrituta zegoen. Bai. Gero guk egin doguz gauzatzuek eta auta bestie, hori erdiko horma guk egin gendun, hori bota eta egon berriro berriztuta hori geuk egin gendun. Bale, eta hasierako apustu hori egiteko, zan edot, hor dirutza bat jarri beharko da, edozein enpresa, edozein proiektu hasteko behar da moduan, zen duen beldurrik izan? Asko. Zer izaten zan, zein izaten zan zuen zalantzarek handiena, beldurrik handiena, ez dakit? Azkenien eieko gastu fijuek ezin ordaindu. Claro, osea, gastu estrukturalak, bai ala bai ordaindu behar diranak, horrek kristonak izango dira, ezta? Bai, orduan azkenien, ezin die ordu asko, lan asko, talde murriztu batien, klaro, zuk ez dakizu zelan jungo danak ebaso. Orduan azkenien, etxekuekin egin, eta apostua, eta jota fuego eta horrera. Eta jota fuego ibiltzearen ondorioz, lan ondo egitearen ondorioz, nik ondotxo ezagutzen dudalako zuen jatetxea, ondo egitearen ondorioz, eta zelan ez, telebistak hasieran komentau duguna, ezta? Telebistaren eraginez bebai, hainbat saiotan agertu zarielako, gaur egun Durangaldeko jatetxerik ezagunenetariko bat da. Bai. Zuen kompetentzia Durangaldean bertan dago edo kanpoan. Zein da zuen kompetentzia? Zein da zuen merkatuaren barruan min handiena egin aldeutzuen jatetxea edo ingurua, sektorea? Esango dut zer? Ez dut pentsetan horretan. Ez? Azkenien bakoitzak... Esari ibiltzen izarri begira, hor posturo asko dago ostalaritza munduan. Izarrak gietan agertzea edo ez, eguzkiak edo sol horrek, esabizie horreri begira? Izarrako banau ni berton, ez dut behar gehiagorik, Estrella jo! Efectivamente. Bai. A ber, azkenien, zuk pentsetan baldin badozu, ilusioa ziten dozula gauzaz, bihotze ziten dozula, iten dozula gustokoa ite dozula, hori da principala, bale, Jontzu? Eta gero nik ez nabil bigituten, badibidez, gure albuen deko etxe barri. Bueno, Arginson izena. Hoize, osea... Munduko bigarren sukalderik onena da. Hoize, osea... Bai, nik beti esateot, gero apurbet goitxuago deko mendigoikoa. Bueno, deko gutxizpa be, bai. Bai, bakotzak bere partidue berera jokatu iten da. Eta esari esaiatzen alkarren artean diferentziatzen? Zerbait diferentea edo balio erantzi bat eskaintzen diferentea izateko? Ez dakit? Ez? A ber, guka dekogu brasa, orduan azkenien asko ketorten jakuseak ebasora brasa dekogu. Zeiten dago asko bebai prezizue.
Claro, segun ze presupuesto Claro, dako zuen, ezta? jendiek, Eta ipatu dozu zan jatetxe batzuetan eskontzak ezin dira egin. Ez zikeran zuen eta moduen 100 personako eskontzak. Oize. Baina nik ez nabil bigituten Ez, kompetentzia hau bestie, ez, ze azkenien, eta ganera geuen artien lagundu behar baldin bagara lagundu iten gara, Osea, niriak ebasorak dituten baldin ba hosti, izorne, bazkaiteko bilagun, kompletu dekot, baina gure bozu, Ja. eta horiek be bai iten da bie berdina, orduan. Ja, igual, emongo zute ondoko jatetxe baten telefonoa. Osea, hori kompetentzia du pike san hori egon bada, ezta? Bai, eta gero Durangaldeko jatetxekin bardina iten dugu. Osea, hor, eskontzak aipatu doguz, ontxe, eskontzak. Txalako mundua, ezta? Esan nahi dut, hor sartzea erabaki zenutenean, kontziente zineten non sartzen ari zinen? A ber, nik bai, nik 16 urtetatik nabil eskontzak emoten. Da 45 noi egiten, osea, urtiek da badara mat, orduan ni nekizen zer zan eskontza bat. Osea, eukibizu base bat, ezin zara sartu eskontzak emoten, harinago inez baldin badozu, edo horretan lan ez badozu. Osea, da arlo oso komplikatu, ez da? Bai, oso. Eta garro egun gehiago. Zer da zailagoa eskontza baten? Bikotearen, eskontzen dan bikotearen satisfazioa, eta punto, edo orokorrean guztiena, edo... Banona. Eta gehiago, satisfazio hori gehiago baloratzen da jateagaitik, janariagaitik, edo danagaitik, porque eskontza bat ez da bakarrik ahora sartuko duzun janari edo edari hori, ez? Osea, eskontza bat askoz gehiago da. Bai, gaur egun puntu asko joiten dau. A ber, guk dekogun eskontzak, nik azkenien bikotearekin iten dut lehenengo berba. Eta horiek marketa hostie, ze motatako eskontza gure da bienein. Vale? Gero nik aholkuak emote hotzi eta bestea. Imaginau ni eskontzea noala eta ake bason eskondu gura doala. Nik zer egin behar do? Zein da ibilbidea esan da egun, edo protokoloa zugaz batera egin behar do dana. Eskontzat zerotik azteko. Zerotik azteko? Bai. Zuk etorriak ebasora, guk elkarrizketa bat dekogu, eta nik aurkeztuko dotzut, vale? Zelan landu iten dugun eskontzak ake bason. Zerotik azita. Nik, imaginatu, ez daukadala inongo ideiarik ere, zer gura doan, zelan egin behar dinan gauzak. Liburutxo bat, hainbat orrialdekin, vale? Bisok begiratuko dugu orrialdeak banan-bana, nik hori aurretikan bidali hotzut beba imeietik, vale? Eta jungo gara dan aztertzen, eta alde berean, zuk neuri, bota behoztazu, badekozun ideia baten bat, edo ez. Gero nik galetuko hotzut, aber Jontzu, eta ze motatako eskontza gurak izan, zer guru zuen, zezuk eskontzetan egon, ikusi dozu zain bat eskontza zeuen lagunekoak, familizana, nik gure dut hausi zorne, bai ezke, gure dut ezberdina aitea, ezberdina gure dut zuen, ingo dugu ezberdina. Zema pertsona azari, zer gure dozu, koktel luze bat, murgiztuagoa, maien parau gehiago, ze motatako eskontza gure dozu, eskontza bat festa batien bihurtzie, edo hasieratik festa bat izatie, babitu, koktelien sartuko dugu musikea, gero bazkaltzea sartuko gera, bazkaldo horretik gure bozu, azten gara DJ-jakin, ipiniku apurde fotokola, oin brizi naheruten dana, auta bestie, orduan azkenien, diren nobizuek, ez bakarrik hauriek. Gonbidatuak be bai badie. Claro, eta azkenan jai bat da, osea, kriston evento antolatzen zabiz, ez da eskontza bat ez, bai edo ez esatera noa, eta listo. Eta alba da, bizitza guztirako. Claro, alba da. Alba da, vale? Bueno, eta bestela, pues barriro joan akabasora, eta barriro eskondu. Osea, dibortzime be bai, ospatik dugu. Hombre, aquí hay que montarse en el carro. Orduan, asuntoa da, a ber, jendi heltzen danean akabasora iten dauena da, zelako leku politxe, zelako dekorazioe, sartzen dire jantokira, baitu zelako hau besti etal, amaitzerakuen danak esaten dabie, zelako ondo bazkaldu dugun, zelako zerbitzua, zelako antolaketa, izan da, adibidez, zapatu hontan eukidogun eskontza, atxo nobizak eza hostan, izorne, harrituten hau, zebadekoten lagun min bat, horrek urtien, zazpi eskontza deko. Neka, zelako presupuestua. Bai. Eta urtiek. Eta ez haustan, izan da eskontzarik onena. Eta lehenengo aditziz izan janarizea. Danak,
bai, ondo pasado eta besti, bai, janarize. Ja, janaria da azkenean bonboitxo, ez da, baina Hoxe. bonboi bat polito jarri behar da, bere Hombre, kutxatxoaz. claro, papel envolventea epidemiotza zu. polito da, Bai, bai. envolventea da jatetxe guztia, ekitaldia bera. Dana. Eskontza bat zuentzako obviamente dala negozio bat, Bai. claro. Baina bilakatu da negozio bat ez bakarri jatetxearentzat, wedding planner eta holakoentzat bebai? Asko egiten dozu lan eurekaz, edo ikusten dozu hori gerotak itxiago eraten dala? A ber, gure nobizuek etorten dienien danak esate, hosti, izorne zuke gonda, ez dugu behar wedding plannerrarik. A ber, akebasokoatik zabalik dauz, Bai. edo zeinetako, Bai. Osea, niri berdin dozta, zedi dieia datorren, niri berdin dozta nordan argazkilaria, berdin dozta dana, osea, danak goi eslan eitzen eta danak gara ekipo. Bai. Egia esan da asko etorten jatie, eta, osea, atzerritarrak bai, gero eta eskontzak eixau badeko guz, Mexiko aldetik, Florida aldetik, asko badeko guz, eta horiek esate, hostie, joizorne, eske, zurekin ez dugu behar alakorik. Ez dala behar, ez da? Baina jatetxe guztietan ez dago lako figura bat. Bai, hori da. Esan dut, ez? Osea, batzutan bai behar da. Osea, Bai. wedding planner bat. Ez que bakizu zer dan asuntoa, Jontxu, nik zapaturo eskonduiten nazela. Ja. Eskerrak nobizak ez diela zelosuek. Da nire senarra bez. Ordon, ni pasioa zeiten dodaz eskontzak. Ja, oin senarra ipatu dozula, bera mundu honetan sartuta dau, sukaldaria da beste jatetxe baten, zelan daroa zue, kontziliazioa, seme alabakaz, asteburuetan lan egin, beste asko parrandan edo dagozanean, zelan daroa zue hori? Gure momentuak topetan doguz. Bai, eta gero umiekin, primera. A ber, eskerrak amama etxien dauela eta amamak bebai asko lagundute oskula. Osea, ganera, niri amama gehitute hostie eta nire amari ama. Osea, bai. Bai, eso no moldatu iten gara. Badakigu zen munduen gauz hartute, orduan ez deko guinolako arazorik. Osea, gabiz, nobizuak izango baginen bezala. Osea, ez dugu, ez gara zerratzen, ez beti deko guz gauza berriz kontetako. Osea... Bai, batzutan dinot, esan edot, gauza bat da, bikoteagaz bai, baina gero beste gauza bat da, hori ez da... Bai, gero badeko zuzain bat gauza, eta... Claro, nos atendidu seme alabak asteburutan, igual seme alabak gure badaoioan saskibaloian, edo futbolean, edo eskupilotan... Aitite! Karo, hori esan nahi dut. Bai, hori egie da, eta umiek esate hotzu, eske basabizi astebuka era guztietan lan eitzen, bai, eske, hau da gure mundue. Libratzen dozu astebururen bat? Ez, bakarriko porretan. Bakarriko porretan. Bai. Noz izaten dira zuen oporrak. Otsailean hartuten dugu 15 egun, aurten abuztuan sarratu iten dugu 3 aste, eta gero egun gorrizek laneitakoak, gabonetan sarratu iten dugu. Hainbat egun, astetxo bat edo lan sarratu iten dugu. Eta gainontzeko asteburu guztietan, jota fogo. Bai, berton. Zu jatetxeko jabea zara, bai. Fernando Canales egaz batera eta beste bazkideren bat egaz batera, baina askok gazteren batek esan daigun pentsatu leike, nik be jatetxea montauko dut, jabea izan dut, jefea izan dut, jefa izan dut. Nik ikusten zaituzu eta jabea zara. Bai. Pero txika, metes más horas que esan dut. Ordu asko dira. Esan dut, zer esango zeuntzan gazte bati, dinona, ni jabe izan egot, eta jatetxe bat zabalduko got, eta baina ez dauena lanik egin gura. Edo ez dauena bertan, lanean egon gura, zerbitzen, bezeroakaz, bategaz, besteagaz, existitzen da hori? Jabie izan behar da, jatetxe zabaldu iten dauena, eta jatetxe zarratu iten dauena. A ber, gero ukin aldozu zure eskumina, bale? Baina eskumina naz eta ukin, Javier bertan egon... konfiantzazko non horrez? Hombre. A ber, bertan egon bizara. Osea, edo zein postuen. Bai ostalaritzan, edo bai elantegi bati... Osea, edo zein. Osea, azkenien orduek eta orduek die. Osea, ostalaritza ez da erresa. Esaten da beneantzat ostalaritza esklabua dela? Bai, arrazoia, bai. Baina esklabutza horretan suposik bizizala. Nik oso. Ze guztetan jata. Nik sardinera bat, naz. Eta ez bazeukake baso izango, zer okingo zeunke edo, zer egingo zeunke zeuk? Ake baso, Igual telebistara dedikau? Bai, zurekin telebistara, imaginau, programa bat bisok. Bueno! No termina el programa!
Gabon zerrakarte grabetan. Bai, gustauko datzune, Bai. modari eta importantzia asko emoten deutzazu, be. Bai. Ikuste baino ez dau, gaur ze guapa etorrezaren bai, Eskerrik asko. baina eskontza batera basoaz, eta eskontza asko ikusi dodaz, ake bason, eta ebaten zara, de punta en blanco. Bai, gonbidatu bat izango Bai, baino moduen. eske bat gehiago moten dozu. Claro. Hori apropos egiten dozu edo zeugolako azarrelako. Olakuena zelako. Ta nik noi ikastolara umien eske, eta jarri behar balin baot gona bat de brisbrisez, ba, noie. Osea, nik olakuenaz. Bai, bai. Osea, bai. Ez tozu egiten gehiago saltzen dalako edo ez itxura, enpresaren itxura gaitik. Ez baizik eta zeure itxura personala gaitik. Bai, nik olakuena zelako. Bitu, gaur astelena, eta txandalean etorrian nintzen. Bai, ez. Baina ez. Eta gaur libre dekozu. Eta Esan nahi dut, gaur berez jatetxe zauri dau. Bai, osea, bai ez, gustokoa, dekot. Eta hogiz erosten noie, eta bardin, Osea, bai. Gaur egongo gaztek, ikusten duzu, gonbidatuen artetik, eskontzari baten diren inbitauak eta, Bai. itxurari, estetikari, emoten jako Asko. importantzia gehiago edo gitxeo, oindela urte batzu baino gitxeo. Nik asko ikusteot. Bai, oso, gehien bat neskiek. Bai. Igual mutilek, junaldie estrajea gazauta bestie, bai edanak doiezie, dinozula, Jesus, ba, beitu, zelako outfit politxe ekartzen dauen. Osea, ez da torra amerikana gazauta bestie, etorten da zapatillakin, bai ikusi bere itxura, osea, bitu zelako guapo da, torren, eta neskiek be, bai. Osea, bueno... Esan aldo itzut gauza bat? Esan. Nik askotan eskontza batera gerturatu eta badakit eskontza horretako gehienak euskaldunak diran edo Ebrotik berakoak diran. Itxura bakarrik igartzen da eskontza baten. Zuk beste zuen igartzen? Bai. Esako zonke euskaldunak ondo jaiste garela? Hombre, pues claro, hombre, eleganti bagara gero eta, Bai. hombre, a Bueno, ver, zu zer dinozu. Danetarik egongo da. A ber, danatarik dekozu. Baina, adibidez... Gizonetan ez da gertatzen asko joaten direla eskolta baten moduan, politiko baten, segurata baten Bai. trajeagaz eta antijuekaz. Bai, ez dakitelako. Askotan ikusten da, jenteak ez dakiela traje baten ematen, ez da? Bai, ikuste oso, zata dinozu, a ber, zergatik ipinte oso, badakizu, adibidez, nire senarra. Osa, nire ikuste ostazu holan, ez da? Ba, nire senarra kontrakue da. Oso kontrakue. Osea, es un hipilongi, bai. De la leche. Bai, berdin jako. Osea, guztiz kontrakue gara. Bai, adibidez, pasain urtien eukin genduen eskontza bat, eta nijo nintzen nire pamelagaz, nire jantxie, auta bestie. Te veo. Bai, eta nire senarrak adibidez junzan playerakin. Bueno, baina playerakaz joan zaitek ez gainera gaur egun oso modan dau playerakaz. Bai, nik esan notzan jontzu jolin ipinizatez traje bat, eta junzatez nire albuen, da, izorne ez, zezdakit, orduan zer ipiniko zu? Disfrazauta jango. Hoixe, eta gustoraz naz egon, orduan gustoraz egoteko ez dut ipiniko. Eta erosi zain holan nefraka batzuk oso politxok, a ber, zaten dut txandal modukue, bai, ebak izulan erosuek, gero junzan playera batzuekaz, gero amerikana bat erunzan bebai oso eroso, ze gaur egun badauz janzteko, eta gero azpitik, alkondaratxo bat, eta listo, osea, eta berak disfruta oin zeban. Importantea da bai, guapo edo guapa bai joatea, baina eroso ere bai, ezta? Eta ez izatea zentzazioa mozorrotuta zeuzela bat. Ez bai gustora eroso joatea, ezta? Baina, bueno, zuk esan dozun, azkenien, fijitu, naz eta Euskal Herrikoak izan, bale, jakin behar dugu, Euskal Herriko ze partekue gara. Eta Durangokuek, bagara oso ondo janzteko, bai, hori asko begiratu iten dugu. Bueno, ez dakit janskeran ikusten da baietz, baina ez dakit bestele elkarrezketa batxo honetan, sola saldinotan gustora gontzaren edo, ez? Nik oso, zurekin egon da gehiago. Bueno, eskerrik asko, ni oso gustora gona zelako, baina denbora aurrera da, eta zuk eta bio jarraituko dunke luzerako, baina jatetxean ikusiko dugu alkar. Eskerrik asko izorne. Ederto ba, eskerrik asko zebrilontzu, egun hon izan. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.